Hau bizi, belarri prest, hortxe egin beharreko autua. Euskaraldiak biltzen duen aniztasunaren erakusgarri dira gure hiru protagonisten ibilbideak. Kaixo, Fatima naiz, Brasiltarra naiz, eta orain dela 2 urte belarri prest izan nintzen. Ni Elena Kasiriain deitzen naiz, Ortzaizekoa naiz, Ortzaizen bizi, eta antropologia ikasle naiz. Peio Ardaiz naiz, Iruñakoa eta Erronkarikoa naiz, 23 urte ditut, eta euskaldun berria naiz. Neurri ezberdinetan eragin zien Peio, Elena eta Fatimari aurreko edizioko ariketak. Baina oroz gain, oso esperientzia berazgarria suertatu zitzaiela nabarmentzen dute hirurek. Esperientzia hori uste dut joko bat bezala bizi izan ginuela. Sorpresa handia izan zen ohartzea leku batzuetan euskaraz sartzen ginen batez ere denda batzuetan ohartzea euskaraz erantzuten ahaltzutela ere bai, eta beraz euskara erabiltzeko leku gehiago deskubritu ditugu, behaz hori gehiago egitik kanpo. Egoera polita izan zen. Batean kalean ikusten zenuen, espero zenuen norbait euskalduna zela eta bustia, hitz egin dut euskaraz beharekin. Garrantzitsuena izan zen lagunekin hitz egiteko eta dendetan dendariarekin hitz egiteko adibidez. Parada polita izan zen euskaraz trukatzeko eta eztabaidak edo kontzientziak sortaraztea horren inguruan. Izan ere, euskaraldia oso ariketa eraginkorra da egunerokoan dauzkagun inertziak aldatzeko. Peio, Elena eta Fatima bat batoz. Bakoitzaren hizkuntza ohiturak zeintzuk diren aztertu eta euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiteko balio izan die euskaraldiak. Ezagun batzuekin lehen beti erdaraz egiten genuen eta euskaraldia eta gero euskaraldiak balio zuen lotza hori kentzeko zen. Normalean lotza ematen digu idioma aldatzeak eta uste dut euskaraldiak horretarako balio zuen eta nik oraindik lagun batzuekin euskaraz egiten dut eta lehen beti gaztelaniaz eta uste dut ohiturak aldatzen dira. Abia puntu bat izan daiteke. Iduritzen zaut ala ere gogoeta eta eztabaidaen behiak sortu zela euskararen erabilpenean eta bilduma edo bilan gisako zerbait egiteko molde bat ere zertan gira euskararekiko gaur egun. Jente gehiagorekin erabiltzen dut euskeraz eta jendea nirekin adibidez batzuetan erabiltzen dute euskeraz. Peio, Elena eta Fatimak aurten ere hartuko dute parte euskaraldian. Garbi dute zein rol jokatuko duten. Aurten hau bizi izango naiz, oraina ikusten dut kapazan izela beti euskaraz egiteko eta orduan baseatuko naiz beti lehen hitza euskaraz esaten. Aurtengo behaz txapa jantziko dut berriz ere bai hau bizi gisa. Orain belarri prest berriro izango naiz eta hurrengo edizioa hau bizi izango naizein. Azkenean euskalduna izan, inoiz euskaraz ez egiteko, ez du zentzurik. Beharrezkoa da kalera atera eta euskaraz egin. Eta uste dut euskaraldia aukera polita dela egiteko, eta ni saiatuko naiz euskaraz egiten alduan guztietan.